Kaixo, ni Aimar naiz eta hau nire kanala da. Gaur, kritika berri bat egitera nator, eta kasu honetan Izarrak errudun liburuari buruz izango da. John Greenen liburu hau gaztelerazko edizioan daukat, baina euskarazko edizioan portada hau dauka. Ikusi dezakezuen bezala, Alai argitaletxekoa da, eta jada esanetan bezala, idazlea John Green da. Euskarako ediziora egindako itzulpena Usoa Ibarrak egin zuen. Bueno, baina goazen importantzera. Zergatik gomendatuko dizuet liburu hau. Lehenik eta behin duen emozio nahastearen gatik. Izan ere oso unkigarria da, baina unkigarria den bezala oso ironikoa. Eta ironikoa den bezala oso graziosoa eta graziosoa den bezala oso romantikoa. Emozio guztio hauek liburu honetan aurkituko ditugu. Liburu hau oso unkigarria da, baita ironikoa ere. Eta honek oso puntu celebre ematen dio. Gainera, umorea tragediarekin hasten du. Liburu honek bi pertsonari nagusi ditu, Hazel eta Gus. Eta biak daukate gauza bat amaen komunean, eta da biak gaixotasun bat dutela. Eta gaixotasun honek hainbat zailtasun ekartzen die haien nerabe bizitzara. Bata besteari lagunduz azkenean beraien metetara iristen saiatuko dira, baina nola uste duzu bukatuko dela liburu hau? Amaierak benetan unkituta utzi ninduen eta ez dizut esango izan ere spoilerra izango litzateke. Baina bueno, erabiltzen duen umorea benetan beltza da, baina niri pila bat gustatzen zait. Dituen gai guztiak nastuta, ez da gai monotono bat sortzen, beraz, liburu hau oso gomendagarria da gai desberdinak esploratzen dituen liburuak gustatzen zaizkien entzat. Hazel protagonistak bere ametsak bizi nahi ditu, baina duen gaixotasunak ez dio uzten. Bidai bat egingo du Amsterdamera bertan bere idazle gustokoena ezagutzera. Bidai xelebre izango da, baina benetan pena merezi izango du. Horretarako liburua irakurri beharko duzu. Liburu honi 4 bat ematen diot 5-etik, eta orduan niretzat liburu benetan gomendagarria da. Pixka bat motza egin zait, izan ere 280 hori ditu, eta horri bakoitzean ez dago testu askorik, beraz bi egunetan irakur daiteke lasai-lasai. Gainera, bizitugun egoera konfinamenduan liburu entretenegarriak bilatzea oso gomendagarria da, eta beraz nik horregatik eskaini dizuet liburu hau irakurtzeko aukera. Besterik gabe, Izarrak errudun liburua gomendatzeaz gain, konfinamenduari aurre egitea animatzen dizuet, eta zer metodo hobeto irakurtzea baino. Espero dut konfinamenduan liburu gehiago irakurtzea, eta gomendioren bat badaukazue iruzkinetan jarri mesedez, eta nik irakurriko ditut denak. Agur!